Jakin nahiko nuke zergatik diren beti ordainak ordainago niretzat. El excepcionalismo sexual liburu hau Gabriel Dietzek idatzi du. Bera Alemaniako unibertsitate irakaslea da eta baita ere aktivista feminista bat. Alemanieraz iaz argitaratutako liburua da, nolabait katakrakantzeko argitaletxe batean, eta nolabait hemen ere gutxika garatzen ari diren feminismoaren barnean sortzen ari diren talka politiko, semantiko eta abiapuntu horiek lantzeko oso baliagarria zela iruditzen zitzaigun eta horregatik itzuli genuen gaztelerara. Eta liburuaren itzultzailea Gema Fakal da. Apartekotasun sexuala bada mendebaldetik garatzen den kontzeptu bat edo jarrera bat uste duena haren iraultza sexualaren ibilbidea eta proposamenak hobea dena, beste kulturetan eta munduko beste herrialdeetan izan daitekena baino, eta hori erabiltzen dena ezberdinak diren horiek edo horren liberaturik pentsatzen den ez dauden horiek, zapaldu nahi dituenak, mespresatzen dituenak, haiekin nolabaiteko arrazismoa garatzen duena, nolabait aitzaki kultural politiko bat, usteko gure marko sexuala besteena, baino hobea dena, eta aitzaki bezala erabiltzen dena, zapalkuntza bat sortatzeko. Pentsa dezakigu apartekotasun sexuala bakarrik nolabait eskuinak ulertu dezakela bere bezala gainontzekoekin ezberdintasunak eta zapalkuntza hori garatzeko. Baina azkeneko urtetan ikusten ari garena bada, feminismoaren barnean ere apartekotasun sexual hau mahai gainean dagoela, barnean dauden diversitate sexualak, genero identitate ezberdintasunak baita beste kulturetako ohiturak ere zapaltzeko edo ez feministatzat jotzeko, ez? Kontua da, feminismoaren barnean ere apartekotasun sexualaren politika ez igual hola izendatuta, baizik eta horrelako praktiketan egiten duena da feminismoaren barnean dauden esparru ezberdinen arteko talka bat, ez? Eta adierazten du feminismo osoa edo gaur egun, edo bizi dugun emergentzia feministaren horren barnean, praktika guztiak ez direla askatzaileak modu berean, ez dituztenak ulertzen pertsona guztiak berdintasunean, eta gatazka dagoela barnean ere. Siento que puedo vivir sujetando este techo inestable, mátame ya. Pero no aguanto más, huele a vigilia su jugar. Vivo esperando, toda la vida sin duelo esperando. Liburuak kritika handia egiten dio feminismo txuri eskuinekoa, edo batzutan tentazioa dugu eskuina hitza jartzearekin hortik banatzen, ez? Baina autoreak proposatzen diguna da konplexutasun handiagoa duen kontzeptu bat, zeinetan uste dut denok egon gaitezkela hor interpelaturik, ez? Modu batean edo bestean zergatik. Gure mendebalde honetan harreman sozialak, estetika, komunikazioa hipersexualizaturik dagoelako. Eta hau justu sexualizazio horren muinera doa, ez? Ilad erabiltzearen aurkako politika horien guztien inguruan egiten du hausnarketa sakon bat, baita hipersexualizazioaren inguruan ere, eta horri kritika bat, ez, gauzatzen di orduan. Apartekotasun sexualak mamia handia dauka eta nik esanen nuke batez ere oso kontzeptu erabilgarria dela gaur egun guztioi dagozkigun gauzak pentsatzeko. Maskulinidade txuriaren krisian aritzen da liburuan,
Baina oso ongi dago ulertzeaz zergatik ekartzen duen, ez? Ze berak liburuaren hasieran komentatzen du, kontzeptu bat erabiltzen du dela etnosexismoarena, hori nolabait bada sexismoaren akulturazio bat, eta ustez sexismoa adieraztea eredu sexual atzeratuagoa duten kultura hoiekiko, ez? Liburuan batez ere etengabe erabiltzen den Alemanian gertatutako 2015ko Gabon Zaharran gertatutako bortxaketa horiek zeinetan edabideek zabaldu zuten errefuxiatuek garatu zituztenak emakume alemandar txurien aurka, ez? Horiek lirateke errefuxiatu horien aurka nolabait etnosexismoa, ez? Gauzatuko litzateke. Eta berak, esaten du, konstelazio etnosexistak kontzeptu erabiltzen du. Zeinetan dauden subjektu hauek, emakume txuriak, eta badagoen botere bat babeslea. Eta botere hori normalean autoritateik egiten dute, eta normalean gizon txuriek. Orduan, gizon txuri boteredun horiek babes horien irudi bilakatzeko, berak esplikatzen du maskulinitate txuriaren krisi bat garatu delako izaten dela, eta nolabait ordenaren berrantolaketa horretan eta beste subjektu bat bilakatzean zeinaren aurka egiteko, maskulinitate txuri hori, txuri horrek berreskuratzen du nolabait ez lehengo botere hori. Nik, printzipioz, liburua gomendatuko nioke gaur egungo gatazka feministetan interesa duen edonori. Zergatik, hona ekarri dugu Alemanian jada mahai gainean dagoen gatazka garrantzitsu bat, eta hain zuzen ere bada nolabait feminismoaren barnean jarrera eskuineko jarrera hauen garapena edo geroz eta intzidentzia handiago izatea. Baina argi dago, hemen momentu honetan gauzatzen ari diren eztabaida asko, batez ere prostituzioa, pornografia eta transgeneroaren inguruan hor ere asko pentsatzeko badugula. Eta hor ere garatzen ari diren jarrera askok ez dutela askatzaile izateko itxurarik, ez? Honen liburuaren posizioa, eta bada nolabait feminismoa intersekzionala ez bada, ez dela iraultzailea izan do, eta ez dela transformatzailea izanen, ez? Eta nolabait ere nik esan nuke hori feminismoaren ildo garrantzitsuena izan beharko luke. Oraindik ez